Maite, nire ikuspuntutik oso importantea izan da Durangaldean, ezta? Hasi zan Durangoko ikastolako andereño moduan, gaztetatik, eta euskeraren mugimenduan beti egon da lehen hileran. Bai, horretan bai. Kontatu apur bat. Euskarazko klasik amoten behibildi zen horretan, iluntzietan. Da, mobile horretan, beti. Da, grauzelan arek bera pentsauan, eskalduntzeko jentie eskola publikoen ogoazala, bera eskola publikora pasau zen, ze berak esatawan, danok ikesi bidabila ez batzuk. Herriko jente guztizek ikesi bidabila euskeraz, da, bera hortik joan zen, da, egon zen, eskola publikora, da, izo horretan urte pili bat egaban, batzuk esate dut ziren, baina jo, bertan herrizien gero gurasoen, nik ez teke problemarik, ez gurasoekin ez umilgin. Zeulan, ikesiko da bie, da berba ingo euskeraz, da gurasoekin be, eta bueno, bor mundu horretan, da ez da hilazen bera gontzan, jubilo barte, hortik. Da emakumeen taldi, orduan Durango emakume talderik esan egon, da emakume taldie, jente batzuk egon ziren, da bera bebazan, hor egon zana,